Kaixo, Alaine, Aitor eta Alain gara. Bilboko Txurdinagartabeko institutotik. Azalduko dizuegu nola sortu zuen enpresa. Nire izena Alain Martelo da, eta enpresa bat sortzeari buruzko nire hausnarketa kontatu nahi dizkizuet. Enpresa asko ikusten ditugu gure inguruan, batzuk izen ezaguneko enpresa handiak dira, beste batzuk ertainak, eta beste batzuk izen ez ezaguneko enpresa txikiak. Seguru behin baino gehietan pentsatu duzuela, baina zer da enpresa bat? Wikipediari kaso egiten badiogu enpresak irabaziak lortzeko asmo sorturiko unitate sozioekonomikoak dira. Bertan kapitala, lanak eta zuzendaritzak bat egiten dute gizartarentzat erabilgarria den ekoizpena burutzeko. Beti ere ondare komun bati men eginez. Enpresa bat sortzeko berrezko elementuak, kapitala, lana eta errekurtso materialak dira. Ni ez nago akord definizio honekin, izan ere enpresa guztiek ez dute irabaziak lortzeko helburua. Egia da irabazi batzuk lortza berrezkoa dela, baina guztiek ez dute lukrua lortzeko helburua soilik. Badaude enpresa batzuk irabazi asmorik gabekoak ere. Momentuz ez dugu hortaz eztabaidatuko eta galdera bat proposatzen dizuet. Fijatu zarete ikusitako bide errepide autopista handietan? Guztietan puntu batetik bestera auto gutxi, nahikotxo eta asko pasatzen dira. Bide batzuetatik asko pasatzen dira eta bide batzuetatik ezain beste. Berdina gertatzen da hezkuntza mundutik lamundura pasatzen nahi dudanean, bide ezberdinak ditugu batetik bestera pasatzeko. Bide bat beste batek kontrataturik lan egitea da. Enpresa batera sartzea espero dut, beste pertsona batek nire zerbitzua kontratatzea alegia. Bide hau oso erabilia da eta momentu zehatz batzuetan ez du okupazioa abiadura handia izaten, autoilarak eta trabatzeak izaten dira. Pertsona askok lan mundura sartzeko erabiltzen dute bide hau, honi beste pertsona batek kontrataturiko bidea deitzen zaio, VCCA. Beste bide bat norberak bere enpresa sortu eta norberak bere burua kontratatzea da, inork ez digu bere enpresara sartzeko eskaturiko. Gure enpresa sortu eta gure lanpostua izango dugu. Bide honek norberak kontrataturiko bidea VSCP du izena, eta oso gutxitan erabiltzen da. Bidea gutxitan erabiltzen da eta nik hau aukeratzera animatzen zaituztet, lamundura zuen kontura sartu alizateko. Baina nola? Gure lan propioa sortuaz, gure enpresa sortuz. Hau guztia posible dela demostratzeko Alaine eta Aitor aurkeztu nahi dizkizuet. Alainek bere enpresa propioa sortu zuen eta Aitorrek Amelek enpresa. Bereiek kontatuko dizue pausu gutxi batzuetan zer eta nola egin duten enpresa bat sortzeko. Kontatuko dizuet nola sortu nuen nire enpresa, Amelek. Instalazio elektriko eta telekomunikabide sareen mantenimendua eskaintzen duen enpresa. Nire kasuan ideia garbi neukan, betidanik gustatu izan zaidalako elektrizitatea. Orduan, honi buruzko ikasketak egin ostean, bi aukera izan nituen. Alde batetik, enpresa baterako lan egitea, eta bestetik, nire lanpostua sortzea, eta bigarrena aukeratu nuen. Nik pentsatu baino errazagoa izan zen bidea. Behin urrats bat programan sartuta, laguntza asko izan bait nuen. Alde batetik, institutoko irakasleek eta beste aldetik kanpoko laguntza ere izan nuen. Jadanik 2 urte eta piku pasadidez enpresa sortu nuenetik eta benetan pozik nago esperientziagaz eta aurrera jarraitzeko gogoa handia. Laburbilduz hauek izango lirateke norberak bere enpresa sortzeko jarraitu beharreko pausuak. Ideia izan. Urrats bat bezalako taldeen aholkularitza izan enpresa sortzeko orduan. Enpresa proiektua egin. Ideia enpresa bezeroak bidegarritasuna analizatu. Diru laguntza jaso enpresa proiektua aurrera eramateko.